Zu sukaldaria zara edo txefa zer zara? Sukaldaria. Sukaldaria. Chef hitza betzeta bastante txarka, movida hori. Bai, da tipo, emuteko balore bat zure lan nahi, zuk estotasuna emuten, moduen. Eta gitzu, naz txef, eta la mierda. Bai. Ez que egisa da, tio. Zuk diozu hau, niri berdin zait. Bai. Eta argita garbi, sukaldari janaz eta sukaldatu, itxen dut. Vale. Eta zuk sukaldaria izan nahi duzu beti, oza, txikitatik sukaldaria izan nahi zenuen? Bai, oza, dauketen oroitzapenak, umetatik, izendi hori sukaldaritzara gure nagoela izetia, ustot nahiko jatun honan itzela umetan, bai, sendotxo, apurtxo bat. Eta hortik hasitxa, pues, apur bat amani arrimora, zelan ingauzak, batez gozo gintzakuak. Berrez jango dut. Eta aurrera, pues, gaur egun arte. Vale, segitzaire, porque nik orain zin. Bai, Ez, broma. vale. Bueno, iban zuek. Ez dauk edarginan moren txiste, kontetako da. Susmoa geneukala, zuk txikitatik sukaldaria izan nahi zenuela, Bai. ze bideo bat topatu dugu, bitxor. Bai, Bai, ikusiko dugu. Umetakua. Entele, a ver. Iñaki eta Bitxor! Bueno, beste sukaldari bai daku hemen. Bitxor? Bai. Zu ibili zera sukaldien eta? Bai. Zeitxasu, zein da zure espezialidadia? Ba, postriak. Postri bai Postriak. zera? Bai. Dekarri zuzio zer guretzat? Ez. Ai! Bueno, urrengoan. Ba, guri bai, ekarri dizkigu galletak! Gaur bai. Faki, jasketa, kike! Ez broma. OG, Ke majo, ez? Galduin gauen, egun hortan, tío. Osea, aktitude bari fangitzen ez dakite. Akordatzen zara, karo, Bai. ezenietelako eraman galletak. Gehatu gitzen, akordanaz, egundana bakeste itxin fangitzen goizoko saiora eta atxaldeko sortietan urten gitzen, porque esan zuzkoen gehatu enkela jaten guren gauen dana, eta karo, nio horrepoka hortan jatekako aldin badau. Ja. Ez totazu, vamos. Eta nire galdera da, garai hartan ja miluzen, osea, jateko ematen zuten, gaur egun, uste dut, ez dutela inbeste jaten ematen, krisia hor ere igartzen da. Ez dakit, Ena segon miluzen, ez dakit. Nik badakit publikoan miluzeko baten bat badabilela, baina ez dute zer esango. Bueno, Bitxor, sukaldaria izan nahi zenuen txikitatik, baina, bueno, bide luzea ere egin duzu, eta irakurri dugu Basque Culinary Centerren ikasi zenuela, baina hori baino lehen, kulinarik antolatutako udalekuetan ere egon zinela. Nik diot, nolakoak dira udaleku horiek? Bastante guapo. Osea, zuk imaginau, itxen bozu mendiko udaleku batzuk, egun baten itxen eskalada, beste baten espeleologia, beste baten, ez dakize, sukaldaritzan da, egun baten parrilla, bestien pasta, bestien bodega, nauken 14 urte, tío. Bodega, tío. Nire zaten hauen, hau da nire mundua, ez dakizu, gozat, tío. Bai, eta lehengo urtia fangitzen zizurkilera, apur bat kuadriako eta ez esan barik, porque lotza muete zuzten handekan, horre esan hauen telebista, baina gixera gero edaiakin eta apuran erabezarora sartuta, esati hori mutetan zola lotza. Eta jan juntan nintzen, nire edeko jendiakin daukena ametxu edina, ilusio berdina, eta fanintzen beste 2 urte gehiago eta Bartzelonara gane. Toma. Bai, Mura izeneko herri batera. Mura, bale, Bai. ez zein den. Ni benak izen. Normal. Bastante txikina esan. Eta super guapo egisa esan. Hori, egun baten itxengan pizza, gertaten pasta, postriak, eta ero duriana jan. Eta beste udaleku normal guztietan bezala, horrere janaria txarra dago, garo. Karo, zu pentsau irakasleak itxasabala pater bat, baina gero gu jami gauena itxen gauera guk, eta 14 urte gaukela. Bale. Osa, gaukena metza sukaldari izeteko, baina, hostia, handikane habilidade gutxi.